Eko ematen diot. Oain pixkaten isilik, a ber. Bai. Haupa denoi, behin ongi etorri berriz ere zuzeneko atera, eta beste txapelketa atera kasu honetan, Minecraftekoa, orain arte egin da ez genuena. Eta detaurrezeko izango da, partidu inaugurala. Eta nirekin komentatzeko dauzkat Robot Gillian, beti bezala, kaixo Robot. Kaixo, gabon denoi. Eta baita ere, Jason, aski ezaguna Minecrafteko mapetan. Kaixo Jason. Kaixo. Gabon. Eta bueno, ja hemen gaude, jolean gaude. Bueno, ni hemen nago mapan jaz, bugatu egin zait, baina, bueno. Bai, eta, aber ba, jolean gaude zai, lehenengo taldea gaur izango da, lehenengo taldea bigarren taldearen aurka. Baina, lehenengo taldetiko, bigarren taldetik ez dakit bietako batetik, uste bigarrengotik dala Goikoetxea falta zaigu, eta horren, falta denez, Urtsuluk hartuko du bere tokia. Bai. Eta beraz, esango dituana da, bitartean, taldeak zeintzuk diren, integranteak eta taldeen izenak, eta lehenengo taldea, izen aldatu dute orain dala gutxi, Sweet Legazpi izena dute, eta beraie dira Antion, Ireitz Gaztainarez, eta Jaliste Amar. Eta bigarren taldeak ez dute izanik esan, beraz, bigarren taldea momentu zutziko dugu, eta dira Amukela, Egoni, eta, Goikoetxeaz dagoenez, Urtsulu izango da. Eta, jolaza pixkat azalduko izue, Jasonek orain. Bueno. Ondona, jungo gara erakutziko izuet, hau hol principala da, baina, jungo gara ikustera. Eta esplikatu pixkat orokorki zertaz oinarritzen dan jolazau. Bueno, hau bera kanturatzaren jokoaren apur bat antzekoa da. Ikuste duzun bezala, bi fortaleza antzeko daude, eta erdian bat neutrala, bat ekipo urdinaren zata, eta bestea ekipo gorriaren zat. Hemen espauna dago, mutur bakoitzan behan espauna dago, eta muturraren gainean beste ekipoak kapturatu behar duen zona txiki bat. Kontrako ekipoko bat goiko zonara joaten baldin bada, puntu bat lortuko dute, eta 10 puntu lortzen dituen lehenengo ekipoak, irabazien godu, hori da, basikamente, jokua. Hortaz, goikoa kapturatu behar dute aurkakoak? Bai, baina, goikoa, behan espaunatu egiten dira. Baina, ez da simplea, zeba, hemen kutsa pila daude eta hor errekurtso pila dituzte, egualatuak, eta eraikitzeko baimena daukate. Beraz, defentsa sor dezakete, hautsi blokeak, jarri blokeak, kuentak egin. Eta gero, erdikontan, zandi dazunez leno, gauzak espaneatzen dute, ikusten dugu zaldi bat, ikusten dugu adibidez. Bai, zaldi bat dago, goian invisibilitate pozio bat, baina 1.8 ezakit zergatik bugatu dago invisibilitatea eta ez zara guztiz ikusezina. Eta alde batean lapislazuli espauneatzen da, eta beste aldean burdina, gauzak kraftatzeko eta lapislazulien kantatzeko. Beraz nahiko importantea dau kapturatu aukitzea partidan zehar. Bai, zaldiak espauneatzen du bakarrik edo bakarra dago? Uste ez bat bakarrik dagoela. Vale. Egia esan, nik bastante partida jolazte ditut, inoz ez dut hau erabili, suposatzen dut sakatzeko edo erabil daitekela. Ez que nahiko iskinan dago eta ematen duen tentazioa saltatzeko behera. Bai. Zaldi suizida. Bai, hori da. Hau, azkenean gogoratzen dau pizka bat, Halo lehenengoko multijokalaria, baina Minecraftera egokitua. Bai, jolaz asko izan dira, Halo, kaptura de la bandera asko izan dira, bai Unreal Tournament bere garaian ere horrelakoa bazituen. Eta, itzuliko gara hol principalera, hemen daude jokalariak. Bai, Prest, Urduri, alde batera eta bestera, ez dakit hautatu duten ja nori zengo da zein kolore? Ez hor da bikoen galdezka? Zein gorria eta zein urdina.
Esango diegu horrela zerbait aleatorioa, edo... Bueno, beraiek erakitzea. Lehenengo taldeak eraki dezala zen kolore nahi duen, eta punto. Bestera Berdina da. naiz... Mapa simetrikoa da, beraz. Bai, eta... Bestera berdinak dira. joango naiz... Vatikanoko txampon baten biet egingo dugu Karakruz Hoi da. paparekin. Venga. Vale. Joango naiz? Bai. Jason? Bai, ematen du erori egin zaidala, Bai, ezakit. hoxe esateran, Juan, erori egin zait eta... Bai, bueno, norbait erori zerbitzaitik bota dizu, beraz, bai, erori egin zaitu. Zer dut zuzeneko ez zelako eroriko. Ba, ez dakit erori den edo ez, baina... Ez Bueno. ematen du. Ikusten du. Espero ezagun, bueno. Dileia zenbatekoa da? A ver. Leheno jarri 3 minutukoa, baina arazo raro batzuk ematen nahi zitzaizkian eta utzi dut berak defektuki dakarkiena. Espero dugu trampa egiten ez Bai, hori izango zen gauza, beste taldeak... Bueno, talde batek beste taldeak zer egiten ari den begiratzea. Beraz, bueno, vale. Nor aurpegi eta nor gurutze. Batemat begiratzen ari dela, zaila da, harrapatzea, baina harrapatuko enu. Bueno, hemen ematen duzken ja... Bai. Kontatu dutela haien kontura. Bai. Ah, ba, zer, Venga. ja, gordeko du txampona. Ba, ustet, hasi direla, ez? Sartu gintzat egin dira? A ver, joko. Sartu egin dira, orain, ba... Nola, preset plate baten jarri behar dira, eta... Atzeraka kontaketa hasiko da. Vale. Ba, ni gorriaren tokian nago, ikusi beharko dut Vale. zen diren gorriak, ze talde? Gorriak dira, egonin, ez... Anthony Gamer, Desline... Vale. Hauek, nola zuten izen hauek? Sweet Legazpi. Sweet Legazpi, vale. Legazpi Eta goxoa. Eta besteak, Bigarren bigarren taldea. Vale. Ez dute izenik aukeratu edo denborarik izan, eta bueno. Biharko taldekoei esaten dizuegu nahi ba ez dute izena idatzi zean, Bai. postean. 10 segundo ja azteko. Ados, vale, venga. Hemen nahiko importantea da hiru jokalarien arteko koordinazioa, nire ustez, beraz, Skypeetik edo Teamspeaketik hitz egiten ari badira bentaja handia da. Bai, Taldearen bai. ez dakit hori egiten ari diren. Edo ez? Eta estrategia ondo prestatu izatea ere, Bai. nola, nondik eta nola... Bai, eta bakoitza bakar kajoan ordez, bakoitzak rol desberdinak daude. Bai, ba. Normalean, hiru rol basikoak dira atakatzen duena, defentsa prestatu eta crafteatzen duena, eta bat erdian egoten dela pixkat bi laguntzen, eta horrela. Hemen hasi dira amukela eta egoni nobi begira, kutsak bila, krafteoko tokian, eta bestea ematen du aurrera egin duela. Bai, Bai, eta ponte hasi da, Galdu du eta... pistaz. Sud Kaliforniako gazi dira zuzenean jaz erdiko plataformetara egiten. Bai, Zubia prestatzen, bai, ikusten ditut hemen. egiten. bai, biak ari dira zubiak egiten, ezakit uste dut Sweet California lehenago iritsiko dela. Bai, heldu da, Bai, lehenago iritsi da, bai, baina txulu ere. hori hasi dira gezak bota, Bai. eta bota. Vale, urtsulu... Bueno, bigarren taldeak... Vale, lapizazunien zegoen eta... Jauzi da, urtsulo jauzi da. Hiltzeak punturik ez dio ematen beste Ez taldeari. du kentzen, gehienez ere, ba... Ez dago, instantane... Segituan agertzen zara berriz, baina botatzen badizute, uste duzuen bezala altura handia da eta denbora asko altzen da erortzen zaren bitartean, eta ematen du, ez baina, Eta hasi da Deslime Gamer ikusten dugu zaldiaren plataforma. Norke nik hemen egingo nuelna izango litzateke batzuk, defendatu eta bitartean beste bat flankeatu posizioa. bai, Nik Gorriak ez dute ematen- Olako pizza maniobra bat. Deitzen dana. Nik Bai. igual erdian jarriko nuken, erdian eta goian, pertsona bat, lehenengo behaien aurkariaren pasadizoa puskatu, eta erdian bigilatzen eta ez usten erdiraino abantzatzen bestei. bai. Ere, Redstone bastante dago, kutxe batean, beraz, bere zirkuitoak egin daitezke, eta geziekin eta horrela Hori zerbait egin daiteke pasatzeko. hori nik egin dezaket super ondo. Egoni nobi ja ematen du plakak enkantatu, hor enkantamentua jarri izkiola. Ematen du gorriak ez dutela defentsa gehiagi prestatu, hor utzi dute, besterik gabe. Bai? Eta urdinek ere egin dute pasadizoa, baina gero atzera itzuli dira, krafteatzera edo... Bai. Biak eta lehen tenetearekin bagonetak eta lana, bueno. Bai. Okuretzen zaitu hor
alo Metro Last Light bezalan Errusiarrak atakatzen dutenean basea. Hor bidaltzea tren magikoa. Eta ikusten dugu amukelari dela... Bai, prestatzen ari da defentsa bastante. Bai, Hemen dabiltzate pizka Hau gezia egiteko oso botatzen. dago, hiltze zarenean eta berriz agertze zarenean, efektu bat daukazu eta asko azkarra gauzten dituzu blokak inkluso eskuarekin. Beraz hori aprobetxatu ditu jendeak, Urtzulu. basea usteko. Urtzuluk saiatzen ari da flankatzen pizkat posizioa, gorri bat erretiratu da, eta hemen dabil Jalisterekin, geziekin joka, Bai, eta Urtzulu hil dute. Urtsulu dute eta bota gabe. Ez du ematen... Jaliste ematen du gezia iruditu zait, arkua enkantamenduekin zuela. Kutxan badauden arku batzuk enkantamentuekin, baina iasan Infinity bakarri daukate, beraz berdinak entzen dute. Bueno, gutxienez gezi bat ez duzu galtzen. Deia, jende asko egiten duen ere, joaten zara bez kontrakoen basea hartze dituz objektu guztiak eta baziora bota. Taktika ona. Eta Jaliste zeitzen du erdian kontrolatzen, eta... Beste zubi bat hasi dira egiten, eraikitzen. urdeinera. Eman diotor geziarekin. Bai, hasi dira, besteetik defenditzen. Bai. Amukela ustetari dela. Ez, Bai, egoni nobi. Nik hemen igual ere prestatuko nukela pizka bat ere kasteluek bezalako almenak, nola baitean pizkat ere babesa bota dute. Bota egin dute, bai. Bueno, utxe eta utxe oraindik. Bai, eta orain erdi aldera Urtsulu doa, zeuruenik posizioa zeiten da. Kontrolatzera. Bai, kontrolatzera. Eta hor dabil ematen du, nahi duela erdiko posizio hartu eta harinari dazte hortik gorriak be. Eta Jaliste... Zubi seguruago bat egiten ari da, ez hortzeko, baina... Eko parekatu da bide, jaso. Bai. Gezi bat eman diote buruan. Eta orain aprotxatu ezakete besteek egin duten zubia leno, Bai. Bizaten dago, normalean. Zubi egitean arriskoa hori da. Ja. Bate findatzen duzu bitartan, bestetik ere etor daitezke eta Horrezko zagarrak eta dana. No. Eta talde gorriak, Legazpik, ez du... Ordua gorria, melera doazte, eta hasi da hor mele batloka bat bota dute. Bai. Ematen du... Eta ematen du, gutxigatik irabazi di Urtsulu, eta Urtsulu hilakatuta. Bai, fletxa batekin. Bai. Akatuta. Eta gorri daukate Antion jarrita, orain dela gutxi arte zean zaukaten, bestean puntuatzeko tokian, sartuta armi-armasare artean. Bai, agian norbait etortzen bali bada defendatzeko edo. Bai, ez dute apurtu, eta berdinak egin duten bezala. Ja. Horre, abantaia onde bat dizuz, kostubitzeak... Denbora galtzen du. Eta pizkatele pasarela apurtu dute. Eta gero ere, askotan jendeak barrerak egiten ditu, eta horrelako gauzak, eta ere barrera uzten ere tardatu egiten da. Nik prestatuko nuke ja, restona dagoela, egingo nuke zubi bat hori mugitzen dela, holdan plaka presioa zapaltzen duzuna edo zer, irekitzen eta josten zera. Bai, hori... Eta, gainera, badaude slaimeko blokeak. Bai, ere. Hemen neu arriskutxe esan daiteke. Eta Jaliste, zuia... Musiko dugu, uste du robo... Hora hasi da urdin tokira heltzen. Eta... Sartu da urdin posizioan. Venga. Zehari da? Bale, Bai, agadua, beste justo basera. Amukela dago, baina ez du ikusi eta hile ingo du. Amukela FK ematen du dagoela. Amukela eta hor dator Urtsulu, hasi dira hor beste. Ematen du Urtsulu irazten ari dira, baina... Eta bai, Urtsulu irabazi du. Baina, gutxenez igual holan pizkatzu zida eginda. Ikusi dute nola dekoten basea eta pentsatu aldute taktika. Orain ikusiko zeuruenik zea dagoela. Ja, ikusi dute destruitu dutela eta agian orain txebertan ireia egingo dute. Bai. Eta oain berriz ikusten dugu aprotxantzen ari dela Urtsulu metroak irabazteko. Uste dut, bigarren taldea ez dagoela Skypeetik, Hori ez abantaia hutsa da.
Txatetik ari dire izketan eta gainera beste taldeak ere ikusten ditu bere konversazioak. The Slime Gamer, zuek ikuste zute urdinez? The Slime Gamer, enago begira hori txertan? Eske... Hor kolatu zai urdin bat gorriei, bai, Slime Gamer dago urdinez, bai. Bai, urdinez dago. Bere armadura lapurtu die eta... Bale. Ez hori... txarra, konfunditzen. Ez, baina izena daukate... Bai, baina alatagun ere, lehenengo begiratuan ez da fijatzen izen, armadura fijatzen zara. Akzioa da honean... Hori ideia oso ona da. Gutxerez ez dago zu laguna, ez dakit. Bueno, ezin diozu zure taldeki jo beraz. Ja. Konturatuko zara, baina, bueno. Taktiko nada. Bale, hori nobio ematen du saiatzen ari dela... Aurrera egiten. Baina gezioiek. Ez que bateko zubia oso arriskutze zen daiteke. Bai, baina biko egitea edo irukoa ja demora gehiago. Eramaten du eta... Urtsulo iaia justen da. Eta jalitze ikusten dugu Bartzelonako ez doala. Edo Ibarrekoa. Eta hil dute Egon Inobi. Eta itxutzen da, sano eta salbu. Eta neko defensiboa dira jolazten, Bai. Hortik sartu da Urtsulu. Betik. Urtsulu sartu da. Eta ordu arkatzera... Antxonekin topatu da, eta... Ez, utzi du. Oso gertu dago. Bai, baina beraiek asko dira eta akatu dute. Gehiengoaren kontra ezin da zer egin. Besterik. Akaso batetan hobetortetzen da, borrokaitea baino zuzenean... Bai, egia zara UPVP dira red, nik... Eta egia da, burdina da gorari partida gehienetan horrela zitu dela, ez naiz zentratu inoiz burdinean. Ia zentratu naiz, estrategian nondik egin zubia, baude modu batzuk egiteko zubi batzuk arerioak ez dituela ikusten, eta... Ondo pentsatu eta bai, oipa, ia josi da hor Egon Inobi. Konturatu den... Hor datuzte da beraren pila. Egoni? Bai. Eta Egon Inobi agur. Jalizek eman dio gurra. Baina ondo, fuerte eta flojo. Bai. Beren daude pizkat neko defensibo gorrien aldetik. Bai. Eta urzinek duen daude desagertu dira. Ematen du ez daudela irurak daude hilda. Horantxe Urtsulu doa erdi aldera. Daude kentzen, urdinek edo dute pasalela osoz. Bai. Eta utzi dute justo lerro bateko pasarela bat. Bai, akaso indute behekoa ere batekoa egin ez egiteko behetik joan eta ero dorre bat harriarena gora igotzeko, hau da azkarren igotzeko. Eta ikusten dugu gorriek ez dutela imitatu urdinez. Bai, ez dute inolako defentsarik egin. Ez? Inonik inora. Uste dut... Zoik egin dutena da, bestin kamuflajea hartu. Bai, gorriek ikusi figatu naiz, hasieran ematen dela inspekzionatzen bezala terrenoa, ematen du ez dira inoiz jolastu horrelako modalitatea atera eta hori, desventaja handia da Dota Warsen. Baduzu ezagutzen. Eta... bai, zuzko itxurarekin. Bai. Hor saiatzen da izten zera, baina ez du lortzen. Eta heldu da haien utxara, utxetara. Lapurretan ozea, zi. Saiatu da, baina ez du hor daude errebisatzen eta bar, eta ematen du... Ez dutela ezer lapurtu. Zeak, armamentua ez barkatu, armadura zer da koloretakoa, narruzkoa ez? Bai, narruzkoa. Bai. Uste dut, enkantamentu badre bat duela, baina ez da beste munduko zer nik daki dala. Bai. Alandare, jarri dezakezu burniezko armadurak edo? Bai. Nahi duzun guztia jarri dezakezu, bakarrik espauneatuko zarela horrekin. Espauneatzen zarenean... Hildakoan galtzen duzu. Bai, baina espauneatzen zarenean dena galtzen duzu, baina jartzen dizkizute inventarioan uste dut patata batzuk, ez goze zintzeko, bloke batzuk, norbaitek espauna usten badu ezkeratzeko harrapatuta, eta armadura koloretakoa. Amukela goitik doa, ere? Geratu da, ez dakit zeak geratu den zean begira. Zeri begira? Daude... Kutsari begira geratu da. Kutsari begira, agian kutsa ireki du,
eta gauzak hartu ditu gero suizidatzeko eta Ordu amukela dago sareak entzen, eta heldu da. Eta puntu bat. Puntu bat urdinentzat. Puntu talde urdinentzat. Eta hor, ematen du... Eta urtsulari da beste, behira, ari da goitik egiten. Bai. Zubi bat. Baten du ikusi diotela, bai. Eta akatu dute, baina... Ez dute akatu? Ez urtsulukor jarretzen du, baina, bueno. Ez, baina hor ja ezin duz ere egin, beste dago hor zu barrera egiten, ere. Beraz. Baina, bueno, bidea goitik egin badute eta dena, ja, inoiz baino beto. Baina ematen du gorriek defentsapur bat egin dutela, kristalot jarri dute gutxenez. Berriz urdina bi datozte batera, eta batera etorotzean, abantaia hori izan daiteke. Ez jakita ze defenditu. Bai, eta baina beste alde batetik, ere, bi egotea, pertsona bakarra dagoela defenditzen beste taldean esan nahi du. Bai. Beraz ezakit? Hori da, futbolean edo deporte guztietan bezala. Blokeak fijatzen nahi naiz blokean, apurtuta geratzen dela, osea, erdi apurtuta geratzen da eta holan geratzen da. Eta urtsulu da... Bai, urtsulu ematen du badoala. Baina bi daude defenditzeko. Bai, bi daude ez du ematen nortuko denik. Pozio asko daude, beraz... indarreko pozio bat hartzen baduzu, edozein orka egin dezakezu. Lasaitasunez. Edozein dezak, bai. Oso daude. Oza limitatuak direla. Pozioa bigarren nivelekoak edo... Bai, bigarren nivelekoak dira. Bueno, batzuk, ez dakit, bi edo daude bigarren nivelekoak. Beti ere egin dezakezu, partida hasieran joan, hartu pozio guztiak beste taldearenak, zera gainera oso bertu daude, bueno, zubi normaletik, iskin daude. Egodinobi beti doa. Beti doa, egodinobi. Bai, esan. Hor dagoela, como prest, baina agertu zaio... Kalabazan zea jarrita buruan. Bai. Enkantamentuz dago kalabaza, be? Eta kontu zea, amukelari goiti dator. Bai. Ordu amukela... da, eta bigarren puntu urdinentzat. Bigarren puntu bat urdinentzat. Behar badain defentsibu jolastea gorri faktura... Bai. Eta urdinek zeurenik orain bai egingo dute guztiz atakera. Bai. Eta gorriek espabilatzen hasi beharra dutez. Defentsak ondo montatu edo hor datoste erasura ematen du. Bai, erasura baina amukela eta egoninobi ikusten ditugu erdian daudela. Geziekin, egoninobi doa melera. Bai. Baina, bueno, bi puntu dira eta amukela lortu du. Hor dago bidea izten. Eta pentsatze talde gorrian nahiko despistea egin du hortze ona, ez dakit zein zegoen defenditzen zera. Bai. Alboti bazazai. Ordu azte urtzulu eta mukela. Akatu dute gezi batekin. Ordu azte erasora doa. Oso ondo induten ere ustez zubia goitik egitea. Bai. Eta gorriek ezakitzen eta zaien, baina mukela sartzeko erabili duen zuloa, ez dut tapatu. Eta hemen da. Bai, ez dut tapatu, beraz, irugarren puntu erraza. Eta partida irabazi dute, urdinek irabazi dute. Iruraz? Ordoa urtsulu, berriz ere. Bai, eta beraz irabazle, amukelak hiru puntuak bera lortu ditu, beraz erasoko gizona amukela da, bigarren egoninobi eta urtsuluren taldeak irabazi du, zorionak hemendik. Eraguak aldatu dira eta irura da orain? Bai, ez? Ez dakit. Eta hues originalean, 10 puntura da. Ez dakit, nik ez dakit, agian zerbait egin. Barkatu, ez dakit zeati pentsatzen nuen zela? Ordo urtsulu. Eta... Ez amarrera da esaten nuen. Laugarren puntua egin du urtsulu ja. Eta ordo amukela, berriz. Baina ematen duela urdinak oso ondo organizatu direla. Eta gorriak ez dira konturatzen, eta beste puntu bat gehiago. Bai? Eta gainera itzaio bidea irekitzen, egun. Bai. Hor lasai irekitzen. Bai, bost. Egin dute hor poske. Beskagarri bat hartzen, puntu bat hartu. Erdeaz ez ezen bezala kolaberoa da horren momentuan gorrien defensa. Nik aprotxatuko nuke eta lasaitasun eskentzeko mierda guztia hemen dakotena. Bai. Olan ja bidea garbi usteko. Nik egingo nukena talde urdinak egin duena. Guztiz, eskaera guztiz kendu. Kendu. Porque horrek, beste taldea etortzeanean, denbora bat ematen dizu errekzionatzeko
ze beste konstruitu behar dute orduan zubia, eta Bai. denbora Hori- hori ematen dizu, reakzionatzeko. Eta hemen ikusten ditugu... Antxon Skype, ematen du zaudela Skypeetik. Bai, Hori- ematen du orain hasi direla. Bai. Harin ibili baldira edo bestela... Bai. Hori dute urtsulu. 6 puntu erdiak baino gehiago, 6 eta huts. Edo harin jartzen dira botak eta dena ondo prestatu, edo eta hemen amaitu da arroioa, ia. Bai. Zaten du ez dute tapatzen, Eta nik gainera, talde gorria izen da, egingo nukena da, bi zubietako bat puskatu. Bai. Eta aurkari etortzekotan, bitako batetik bakarrik etortzea. Nik egingo nuke gutxinez, bi zubiak hautsik, guztiz, eta erekitzen duten bitartean egon hausten demora guztian, beste biek defentsa prestatzen duten bitartean. Hori da baita ere. Denbora irabazi. Bai. Enderper bat dago ere, gutxo batean, baina... Ia jauzi da. Garrik. Akatu du Bai, amukelak. nukelak. Nik egingo nuken nahi azken finean aguantatzea, defentsak prestatzea, lerro ezberdinetan, eta organizatzen diren bitartean, mantendu alduten dena Eta beira, lineak. Egoninobi eta mukela ari dira berriz zubia eraikitzen, eta bia batera jungo direla segunuenik. Bai, Bai. gaina Biak ez hirurak atzetik dator eta... Ostras. egonin obidua gainera pikotxarekin eta dana, ekipatuta. Bai. Gorriak ja defentsa prestatzen hasi dira, baina uste dut berandu dela, Baina gainera hiru kristalezko biren barrera bat kontra besterik izango ez dut egin. Bai, eta gainera 3 biren kontra izango dira borrokan, eta gainera Bai. desprebenituta harrapatzen dituzte. Bai. Daude gainera Atención. amukelan sartuko da, Hilda daude, venga. Eta hirurek lortuko dute puntu bat. Bederatzi. 9 eta huts. Bai, Puntu orain bai bakarra daudela falta da, eta uste oso... dut. Bai, nik uste hau ja nahiko argi Hala dagoela. bateko erremonte bat egote, uste dut hau ja erabakita dagoela. Nik behar bada, igual kristala jarri baino gehiago jarriko nituzke blokeak, harria, Bai, hori horrelakoak denbora gehiago behar duzula apurtzeko. Batez ere oso ondo dago jartzen balin baduzu egurra harria, zeberen egurra oso pikotxarekin oso geldo egiten da. Bai, Aldatzeko erramentak eta dana gainera. bai, orduan eta gainera denbora jende batzen gainerak ez du aizkorarik egiten. Pikotxarekin. Eta amukela dago egin da bere taldeko zea, goiko bidea hartzen ari da berriz. Eta Bai. Jaliste hemen dago defentsan. Jaliste bai, defentsan, urrezko sagar badauka. Ez da notxena, notxen sagar bakarra dago, baina azkeneko puntuan. A ber, zer... Hemen azken finean blokekin ondo jolasten baduzu, hor segundu, blokeak apuntzakoan galtzen dituzun segunduak, amukelak ondo egin dezakena prestatuta. da orain, denbora galduarazi besteei, eta bere taldekideak egin dezatela zegin. Bai, hemen ematen du deslaimen bueltakak ematen dago kutxetatik, eta besteak Oraintxe- prest daude defentsarako. Bai? Horentxe egingo nukena da, bi, kontrolatzea bestei, eta beste bat goitik zubi egin goiko Hori da. goraino, eta goitik apurtu eta bera, eta tanto egin, kanasta hor, triple bat. Bai, hori oso naga. Eta Eta... match bala, azpitik ere erasotzen ari zaie. Eta jauzi da. Bai? Arazoa da azpitik edo erasotzarekin espauneko blokak ezin direla hautsi. Ikusten du amukelari dela... Baina landa ere, barkatu, baina... Bai. Atzetik doa? Atzetik eta... ondo. Urtsulu hilda. gutxienez betiko Ondo azoaz, ateratzen igual despistatzen da beste taldeko baten bat, eta hor, hiru egotetik bi edo batera pasatzen bada, hor taktikoki izan daiteke diferentzia. Esaten digu bingenek beste taldeko erropa jastea debekatuta dagoela. Bai, Enaki, hori... Ikerekin, nik badakit kutsa, beste taldeko kutsak haustea debekatuta dago, alduzu hartu, alduzu ireki eta hartu, baina hautsi ezin duzu hautsi. Bestela joaten zara tenete batekit, jartzezu erdian eta jazta, partida bazita dago. Hori ideia bat eman nau ere, jartzea kofre lestona dago, eta prestatu aldira kofre trampak. Bai, baina gauza, ze punturaino merezi duen pena horretan denbora gastatzea. Bueno, zuk egiten duzu kofretan trampa bat, eta tipoa doanean, irekitzen du ez dago ezer eta katapun. Bai, baina... Agian, ondo daiteke. Gainera hori bide bat apuskatzeko ere balio zaizu era hain batetan. Bueno, berez ez dakiz teneta dagoen, baina badakit badagoela teneta Vagonetetan. hori daiteke. Lehen komentatu duen, egin daiteke Metro Last Line bezala, bidali trena eta itea katapun.
Nik erabiltzekotan erabilko nuke dinamita zubiak aurkariaren ikusten mazuk kasu honetan bezala enbederatzero edo zehazu zela, han jarri dinamita, lertu eta denbora irabazteko. Eta denbora irabazi eta zuk defentsa prestatu, eta beste zer, zumaten egin. Goitik. Prestatzen ari da, Goitik amukela. Baten du, bai, orain hasi da defentsa prestatzen, berandu. Vale, venga, eraso dira, ekin diote, baina... Erasora eta, ordua, apurtzen dago, eta barrura. Eta amar eta hau. Orain bai. Listo. Amarrera heldu dira. Gigi talde Gigi. urdinari, amukela, Egonin Ogi eta Urtsuluk irabazi dute. Galiste, 12 kilo egin ditu. Bigarren taldeak irabazi du. Noa zen? Sweet California. Sweet Legazpi, barkatu. Sweet Legazpi. Ba, Sweet Legazpiri animatu Bi versus Hiru. Itxo, Bi versus Hiru dire esaten txatetik. Bi versus Hiru. Ez, Hiru ziren. Ez, Hiru ziren, momentu oro. Hiru ziren. Bai. Hiru versus Hiru, nik hori ikusi dut. Bai, gainera guztatikote puntuak eta killak eta dana. Antxon ez zan mugitzen. Nik mugitzen ikusi. Bai, baina, a ber, sartua da eta gero partian erori edo arazoren bat izen bau, ezke partia ezin da gelditu, hau da. Bai. Ez zeukan konexioa. Ba, pentsa. Nik mugitzen ikusi dut partia guztian zehar, eta egia da azkeneko momento gelditu egin dela, baina nik ez dakit. Eta gainera trampa egin duzue. Bai, agian Urtsuluk bazekien... Trampa? Zer trampa? Zeana? Frogak ditugu. Ez trampa. Erropa jaztearena? Erropa jaztearena, suposatzen dut. Baditeke. Bai. Ze Ingo zituzten kapturak, igual, argazki kapturak edo. Zea ingo dugu. Argazkiak. Bai, hitz egingo dugu hau geure artean, alere galdu dutenak egin dute trampa izetekotan. Egia esan, arauetan ez gauken nun jarritak geuk. Nik erekien, nik ez du, ez errin. Baina, ze argazkiak? Ez dakit. Ezin dituzu gure armadurak jantzi, bale, hori da. Bale, Bale. Bueno, gutxienez ez da izan talde irabazleari egin duela trampa, ba, beno. Alde horretatik ez daukagu guk zein beharra. Bai. Burua utzi beharrik, ba, galdu duenak egin du trampa hori. Egia da, gure akatza izan da ez jartzean arau hori. Oraintxe... Eta barkamena askatu, urren biharkoz jarreta egongo da web horri aldean. Bai. Eta bueno, lehenengo partida hau izan da, irabazi du bigarren taldeak, ez dakitze izan nahiko duten jarri, baina beno. Urrengo partida, uste dut... Bai, Thunderbolts. Bai, gu robot eta zuen orka gara. Ondo. Bai. Nik eskatzen dut Redstone sistemak egitea, praktikatuko du kainoien bat egiteko. Bai. Ez izan da estrategia. Ez, nik kainoia gainera automatikoki kargatzen dena eta dana. Bai, bi esker informazio batik, bai. Ba, bueno, hau izan da guztia, biharko partidak zuzenean ezingo ditugu eman, baina... Finalak eta... Bai, finala seguru mango du dala. Bai. Eta... Finala... Hori bai, grabatuko dituztela esan didate, bingenek esan dit, hau da, galaipak esan di behintzet. Grabatuko dituztela eta ero ingo duela montaje bat, momentu honenena, partida bakoitzeko. Gutxienez, bai, montaje antzeko bat egingo dut. Eta besterik gabe, finala edo akaso semifinalak ere ikusi ahal izango ditugu, ez dakit, hori web horrian idatziko dugu. Eta eskerrik asko bai Jason eta bai Robot, zuek hemen egotatik. Betiko hemen gustora, beti bezala. Eta, bueno, hemen utziko dugu, pentsatzet asko afaltzeko egongo zaretela, hone egin guztioi. Berdin. Eta ale, urren arte. Ondo pasa eta urrengo arte. Aio, startate.